Kaixo artistak zelan zoazte oposaketekin, zelan daramazue programaketa didaktikoa. Gaur metodologiari ekingo diogu. 5. puntuari. Gogoratu zenbat puntu dauden programaketa didaktiko, nik proposatuko programaketa didaktiko ereduan, ja sarreria ikastetxea eta ikasleria eginda ditugu. Orduan gaur metodologiari ekingo dugu. Gero ja programaketa didaktikoa izango dugu, ebaluazioen estazionaren trataera, irakaslearen profila, hobetzeko proposamenak eta bibliografia. Orduan, aurkibidean hori alde batetik printzipio metodologikoak azalduko ditugu eta ja gureak komentatuko dira, gelako diseinu eta zetxoko dauden, nola antolatzen dugun ordutegia eta egutegia urtean zehar, ze material eta baliabide dauden gure gelan, ez eskola osoan gure gelan, eta azkenik, irakastetik haratago goazela tutoreak izan da, tutorizatu egiten dugula. Horrek suposatzen du, beste zitzaiekin bilerak ditugula eta familiekin. Poliki goaz. Beraz, 5 puntu baten metodologian zea saldu behar dugu, orokorrean zelakoa izan behar duen metodologia bat. Horretarako, dekretuko 9. artikuluan pilo bat gauza agertzen dira eta horrekin batera, Heziberri 2020 metodologia puntuan, beste gauza batzuk, adibidez esatea, umeak kompetenteak izateko adibidez ikaskuntza aktiboa bultzatzen duen metodologia hau eta beraz proposatzen dena da arazoetan oinarritutakoa, eta bestea hau 2., 4. eta 6. mailako programaketa didaktikoa prestatzen baduzu, lehenengo 3. eta 5. mailan antolatuakoa, begiratzea kurrikulum berrian, dekretu berrian agertutako artikulu berria eta hiruan, dokumentu berri horretan. Nik momentuz horrela planteatzen dut, oraindik bideo hau grabatu bitartean dekretu berria ez dagoelako eta nire ustez gehiegi arriskatzea delako. Opean aukera hori baldin badago aurre. Orduan, berez, teoria komentatzea. Eta teoria behin komentatuta, ja guk aukeratutako metodologia eta estrategia metodologikoa komentatzea. Agian hemen ja lotura bat egon daiteke haien artean, arazoetan oinarritutakoa edo proiektuen bidezko edo azalduta guk nola planteatuko dugun eta egunerokotasunekoa hemen adibide batzuk planteatu ditut, ikaskuntza kooperatiboa, taldeak eta gelako diseinua nola dagoen horri begira, gero diseinuan azaldu daitekeen ez agian hemen ez jarri beste, edo berdinen arteko tutoretzaren barruan bikoteka irakurtzen eta nahi baduzuen ni gehiago sakontzea galdetu eta beste bideo bat sortuko dut. Gamifikazioa, agian kajut baten bat sartuko duzu edo agian escape room baten bat, ikas komunitateen barruan dauden talde elkarreragileak eta solasaldi dialogikoak, gero agian Montessori eta beste zeozer manipulatibo planteatuko duzue. Hauetakoak nik gehiago sakontzean edo duzue beste bideo bat sortu dezaket, zuek esan. Ados? Beraz, hau bi orrialdeetan jarriko dugu. Hori behin eginda, nik gelako diseinuan proposatzen dizuet zuek Planner 5D edo Home by Me edo altxari denda famatu horrek egindako beste aplikazioan, ez dudana izena esango, diseinu bat egitea. Hau da nik adibidez nire azterketan proposatu nuena. Eta zuek inspirazioa ere bilatzeko Cesar Bonaren gela jartzen dut non gehiago dauden. Bi horri proposatzen ditut, baina ez marrazki hau jartzeko, noski, kontua da honekin batera, txoko desberdinak azaltze, emozioen txokoa eta azaldu, arauak eta ondorioak azaldu, instrukzioak, talde heterogenoak nola planteatu dauden, bozera mailearen estanda, eskertu proposatu horma irudi horiek nonaiek postitekin idazten duten, hau agian ez salatu, baizik eta hobeto kutxa batean, kutxa anonimo batean, hor alde batean planteatu, agian liburutegiaren ondoan dagoena. Adostokia agian kanpoan dago, baina nik hemen jarri dut. Lasaitzeko txokoa, justo liburutegiaren ondoan, zertarako balio duen, liburutegia, asanblada gunea,
horma irudi libre bat non haiek egindako lanak ikusten diren, agenda 20-30 txokoan non agian gauza gehiago daitezkeen helburu batzuk planteatutakoak, eta beno, gero ez ditu jarri baina gauza gehiago, batzuk hemen zerrenda beltza edo abizua jartzeko leku bat, beste batzuk ere proposatzen dute, baldin eta zein mailatan zaudeten, umeek beraien burua eskaintzea edo laguntza eskatzea. Zertan lagundu dezakedan eta zertan laguntza behar dudan. Eta zerrenda horietan nahien artean laguntzeko, momentu batzuk sortzeko. Ez dakit baten bat nik gehiago sakontzea nahi duzuen, behar baduzue sakonduko dut eta beste bideo baten jarriko dutzuek proposatu. Baina beno, gauza batzuk jakintzat ematen ditu eta agian zuen egunerokotasuen entzun dituzuelako. Bueno, esan dakoa bi horri izatea, ezta? Diseinuak gehi azalpen guztiak. Hau oso garrantzitsua da, nire programaketaren potentena izan zela uste dut edo hori behintzat esan zidata aztertzaileek. Gero ja 3. 5.3 kontua da azaltzea nola antolatzen dugun espazio eta denbora. Osea, 6 irizpide ditugun. Orduan, labur bilduz, urtean zehar nola antolatzen dugun dana, zelako egutegia dugun, beraz, eta malgua kontutan hartuko ditugu jai hauek, hau eta hau, zentzua izango du momentuetan, gainera proiektu bat horrekin erlazionatuta egongo da, esatea horrela nola umen errealitatera joko dugun. Hemen pizka bat idaztea, azaltzea, urtean zehar ze egongo den, eta bestalde batetik, astero nola planteatuta egongo den ikaskuntza arlo hau, zuok planteatutakoa. Eta hemen garrantzitsua da, esatea ez dela gauza bera lehenengo saioan egiten duguna eta azkenengoan. Orduan, gauza batzuk agian teorikoago emango direnak edo banan, beste batzuk agian taldeka, dinamikoagoak, ez esatea kajut bat lehenengo saioan egingo dugun. Golako detaileak azaltzea, baina kontuz, ordutegi osoa ez dugu jarri behar. Baizik eta gure ikaskuntza arloa, eta gure ikasgaia ordutegiaren barruan kotkatzea. Ze saio egiten dira lehenengo saioan agian, edo patiostean, edo arratsaldean, eta ze aldaketa suposatzen duten horiek, ezta? Laugarrena, material eta baliabideen inguruan hitz egitea, eta hemen gogoratu, gelako materialak. Beste puntu batean lehen, komentatu duen izan da, eskolako baliabideak. Orduan hemen komentatuko dugu, zeintzuk diren gure gelan sartzen diren pertsonak, gainetik azaltzea, eta bestetik materialak eta baliabide pedagogikoak. Orduan hau kostatzen zaizuenez, materialak nola zailkatu eta baliabideak, ze baliabide komentatu, materialena oraintxe ikusiko duzue, zerrenda bat sortu duelako, lagungarri egiten zaizuen, eta bestea ze baliabide erabiltzen ditugun, ezta? Agian site bat, Google Classroom, eskolako bloga, klaseko bloga, nola astean zehar material batzuk planteatzen ditugun hor, sakontzeko, indartzeko, agian bideo baten bat, edo gurasoek guk egindako lanak ikusi ahal izateko, holako detaileak hemen azaltzen dira, oso garrantzitsuak direlako metodologiari begira. Bi orrialde, baina hori, esandakoa, materialak, honako bat planteatzen dizuet. Eta gogoratu, pausatu bideoa gehiago ikusten nahi baduzue, eta hori, umeek beraiek sortutako materiala oso garrantzitsua eta ondar materiala, zelako material berriak sortuko ditugun, eta agian berrerabilitako materialekin sortuko dugun. Eta gero, baliabide pedagogikoak lehen esangoako, ez da gauza intangibleak, bloga eta bestea. Esan dakoa, gehiago sakontzea behar baduzu esan, Baina hori ez dut nahi oso bideo luzeak hemen planteatzea, ez dela ikusezinak zango dira. Eta azkenik metodologiaren barruan, tutoretza plana. Tutoretza plana azaldu, eta horrekin batera, bi artikulu daude aurreko dekretuan, non gurasoekin, familiekin, ditugun koordinaketak agertzen diren, eta irakasleekin, beste izitzaiekin. Agian aldrebez daude beti nazten naiz, baina hori, orrialde batean edo bitan, komentatzea, tutoretza plana dela irakastetik haratago joatea eta gu tutore moduan nola egingo dugun, ez dela bakarrik klase ematea, baizik eta atzetik dauden gauzak ahalik eta hoberen kontrolatzea. Eta denok batera, umeen ongizate emozionalari begira, aurrera joatea, ezta? Kurtso hasieran guraso guztietin eukitako bileraren inguruan hitz egin, gero aurrez aurre
kurtsoan zehar egingo ditugunak, eta bestetik, beste zitzaiekin egingo ditugun bilerak eta hemen gauza batzuk oso garrantzituak dira. Adibidez, gorputz hezkuntzakoarekin, zenbat gauza ezagutuko ditugun, agian gelan ikusi ezin ditugunak, ezta? Edo jantokiko begiraleekin erlaziona baldin badugu eta interesatzen bagara, zenbat gauza ikus ditzakegu. Gehiago sakontzean nahi baduzu gogoratu. Ados? Eta gutxi gora bera honekin, 5. puntua azalduta dago, ez dakitzeo zer galdetzeko duzue. Beraz, bestela, hemen zen naukazue. Beno, lagungarri egingo zaizuelakoan beste bat arte, eta aurten, bai!